Duela 500 urte baino gehiago iritsi ziren Baionara Espainia eta Portugaleko juduak iesi. 3500 familia baino gehiago izatera iritsi ziren sinagoga honetan. Egun ordea 400 inguru dira. 1826 urteko eraikin honen eraberritzelanak batik bat estatuak finantzatu ditu, izan ere 2012 urtean ondare historiko izendatu zuten Baionako sinagoga hau. Eta aldi berean museo berria inauguratu dute bertan, Judaismoaren museoa. Juduek Baionari egindako ekarpenaren adierazgarri. Argi dago hemen faltatzen zera bere historiaren parte bat ezagutzea. De la synagogue de Bayonne. Sinagogetako eta hainbat familiek utzitako objektuak ere ikus daitezke. Certaines familles qui les ont mis en dépôt au musée du judaïsme. Azpiko solairuan 16. mendetik gaur egunerainoko azalpenak, tartean Baionako judu ospetsuei eskainitako gunea ere badago. Gene Kazan bakearen Nobel saria eta Marcel Suarez Bigarren Mundu Gerlako erresistenteak erabili zuen paraxuta aurki daitezke. Lehen solairuan Baionako familia juduen egunerokotasuneko objektuak daude, tartean estalki beltzeko sefertora hau diotenez, juduak Espainiatik kanporatu zituztenean eurekin ekarri zutena da. Lehen juduak San Izpiritu auzo honetara iritsi ziren eta bertako mobekarrikan inauguratu dute museoa.